Oien arda, irabazi asmorik gabeko kooperatiba herritar bat, energia berriztagarren inguruan eratu zana. Gure helburua da nolabait burujabetasuna bultzatzea. Eta orduan horretarako ite deu, energia zuzenian erosi merkatuan, eta kooperatibako bazkidei saldu. Nolabait zure faktura jaso barrian gaur egungo multinazional handi hauetako baten eskutik, kooperatibaren eskutikan jasotzezu, eta faktura hartan gelditzen den margen komertziala kooperatiban gelditzen da. Eta nola kooperatibako bazkidezean, zuk ere erabaki dezakezu nolabait kooperatiban ematen diren tekinekin, zer egin. Eta gero beste alde batetik bai nahi duena da gure energia sortu. Eta horretarako ari gea aztertzen hainbat proiektu, espero dugu aurten lehenengo proiektu datatzea. Eta azkenean helburua da gu sortutako energia gu gure buruari erostea. Eta nolabait merkatutik ahalik eta gehien atea. Merkatu gaur egun dagoen merkatu espekulatibo batik ahalik eta gehien atea. Eta nolabait markatzen hasi energiaren prezioak kooperatiban bertan. Gaur bezalako saiotan nolabait helburu nagusia da kooperatiba ezagutaraztea, zer egiten dugun erakutsi, nola antolatzen gean, zeintzuk diren gure helburuak. Eta gero baita ere pixka bat azaldu merkatu elektrikoa nola dagoen antolatuta, jendia pixka bat kokatzeko kooperatiba hor barruan, eta gaur egungo merkatuan gertatzen dian zenbait gauza azaldu jendiak hobetu ulertzeko. Goiener daukazu informazio guztia daukazu eskuragarri gure web horrian, goiener.comen. Eta gero dauzkagu hainbat bulego eta hainbat informazio puntu Euskal Herrian zehar.